Hau padanoi, hau da furgoneta kanperizatzean, bigarren zatisa. Pareten forrajea zitxegin dundana, orduan hasiko ginen forraje horren barruen sartzen aislantea, bai lana de roka eta bai beste aislante mota hori ikusten da zuena, platea kolorekua. Hori eta gero azkenengo rematikin jarraituko gendun. Hau izango esan pareten osteko dekorazioa, eta hemen moztu ostien punta kondo rematetako motzau sopletiaz. Gero led argisa jarri eta ikusiko ginen zelan geratuko zen gutxi gora beraia pareta nagometxuta. Odei formako egurzatia hau egiten dut geratzen zatalako haundi zulo bat, orduan dekorazio moduen, eta hemen ekingo ginen USB kargak, gaberako mobila kargetan jarteko. Urrengo dutxia doia eta hortik moztu beharko genduen plato dutxia. Behin hau moztuta, ikusiko genduen ja lurrien ez dukugula ez egin jarteko, orduan hasiako ginen ja lurra tarima flotanteaz forretan. Fiketan basai tarima flotantean eta lurran artien jartzen dut aislante mota hau. Honek eitzen dugu lurra egotea alkoholtxau hau, eta gero hotza eta gerua espasetia furgonetako azpitzik oraino. Hemen ja ikusiko gendun lurra motxuka. Armaizu elektrikoa ondizia esanez, erdibitu itzen dut, eta eskerraldean izten dut leku bat edo ze gauza sartzeko. Hemen ikusi aldo zuek klaragoia, betik eta azpitik, bai moskiteriaz eta bai persianiaz. Horita gero azten azia sukaldea izango zanaz, hemen eskerraldera jarriko sukaldea, eta hau izango da sukaldeko paretia. Sukalde honek ez dago zenez neurri estandarrak, hueko txiki hau eitzen dut nik eskuz, eta gero erosi alizetiko estandarrak diesen zatizak, eta honei gehitu alizetiko. Hauek izango zen lurran rematiak, sarrerako zatikuak. Hemen jarretzot dutxago eskerreko paretiaz. Eta barien eramango dauen zatizaz. Azten danez eguraldeana desiditzen dut gutia fosora eta jartzea aur zikinen depositua. Deposito honetara bideratuko dugu bai dutxatik bai fregaderotik datozen ur zikin danak eta gravitate bitartez helduko di bertara. Hau agunteteko beharko dugu soporte batzuk, desiditzen dut nik itxia. Soporte hau egiteko izenbida apur bat metikulosua eta enbida ajuste finua, ikusten duzuen moduen. Eta horrengo ikusten duzue lehenengo soportia. Hemen fijauta jungo zen, eta hau lotuko gendun ja txasizera, zulo hauen bitartez. Tornilloak lotu eta hauta gero ekingo gendun ja lehenengo soportia fijauta. Gurrengo bi soportua beba eitzen dugu berdin, maiuka ezen monda, eta gero kolokatzen dugu. Hauek kolokatzera orduan eitzen dugu desberdin, eta eitzen dugu roskatxapa tornilloen bitartez. Ez jarteko kontratur gaik. Roskatxapak diezen ez jartzen dut ez lau, bakotzei.
Hau izango zen lehen dengo desaguian zulua, eta jongo zen dutxatik direkto, ikusten da zuen moduen, urzikinen depositura. Urzikinen deposito hauek etorten di normalen preparauta eta ekartzen da bez, metrika honetako arroskak. Arroskabon bitartean tefloia jartia, garrantzitsua. Eta hurrengo jarraitzuko ginen ikusten da zuen moduen fregaderago desaguiaz. Hau eta gero ekingo ginen zuen desaguetan jarritza, eta desaguetanetako juntetan jarriko genuen PVC kolia. Urzikinen dago desaguia bie da, eta desague hau egiten dugu guk. Esan du zen armaitxua estandarrak hauek diez, sukalderako, eta ekero, estandarrak diezenez, atzikaldia geratzen jaku luze. Atzikaldia moztuta gero indarko ginen zen zulo batzuk desaguen dako. Eta hau izango zen lehenengo mobilia, sukaldianak kolokauta. Bigarren mobilaz bardina, hau izango zen doa ilusia gisa, horrean moztu beharko zutagon ipur gisa pizkat. Honek bandeja esakon goiko partidan, orduan bandeja hau moztu behar izan egon bai, eta hau izango zen erresultatu finala. Urrengo geratzen zatazen ez pizkat altu mueble bai, desiditzen dut moztu pizkatan kak. Horita gero ja altura eukinda, ezimeria, eta ezimera honei faltako jakon, mosketa bitxia. Mosketa hau ekin eta gero, hor sartuko ginen lababua, eta hemen ekiko ginen grifua. Grifua gero erabilia alda bai, kanpoko dutxa moduan. Desague eta fregadera artean jarri beharko ginen sifoi bat, eta sifoi hau eitzen dut sopletia sartuta tubo zuri horri. Hemen ikusten duzu ia probetan, ia depositora entzun da mira, urzikinen depositora. Eta hemen ikusten duzu ia gutxi gara bera, sukaldea matxuk. Azpiko horrematia faltako txarra jartzea bai, pixka elegantea bizteko, eta gero ja jarretzen dugu dutxiaz. Dutxia eta gero azten da komedoreko zati zaitzen. Hemen ikusten duzun tablau izango zen maixa. Komedoreko maileta ilkisa gamentsuta, desiditzen du jartzea mueble bat. Mueble hau jongo da justo komedore gainean. Mueble hauek izango zen egazkin eta mueble egoten dizen kajoiok, zabaltzen dizen haulan goruta. Eta hauek eusteko jartzen doaz, garrapa antzeko hauek. Eta gaurko zau izango zen dana, bi zonetan jarrako zen gutxi gara bera momentuz nahiena. Hemen ja esan asko faltako furgonetan, baina bueno, azken nengo rematiak eta horiek ungotaz beste urrengo bidizio baten. Eskerrik asko ikusi zuen danoi, eta hurrengo arte.
Agur.